aurten ekar dugu furgoneta berrize, honegaz aukera asko dugu, zedozein lekutara moitzeko, ez da problemarik. Agila da, potentzizeteko, 4x4 da, eta barruen dako trena guztiek interneteko bide hartzeko aukera, gero gure departamentuko sarien sartzeko bedan prest dau, emisora, anbersoroko emisorak, banda aérea, banda marina, telebizioak kalera atatzeko, gero hemen goizenteko toldu bet, hori zitzen bade, o zoze beharrezko baden, zabatzen dugu, gidari bi joango diez, beti, eta hortaz aparte prozedura berezi bat deko guaine, mogitzeko, noiz mogituko da, edozein larrialditarako mogituko da, eta gero asuntu planifikatu da nien hau da, simulakroetan be bai.